Foru aitorpen honek duela urte batzuk langile guztien ahaleginarekin egoitzak hasitako prozesuari balioa eman dio. Honek aldaketa kultural bat ekarri du. Kasu honetan, erakundea egokitzen baita erabiltzaileei. Etxe baten antza duen etxe bizitzetan antolatuz. Helburua haien autonomia bultzatzea eta gaitasunak sustatzea izan da. Eta aldi berean haien duintasuna, eskubideak eta bizitzaren historia errespetatzea. Eraldaketa guzti honen emaitza lortzeko ezinbestekoa izan da langileen lana, motivazioa eta inplikazioa. Langileek egindako ahalegina oso handia izan da, eta batez ere pandemian. Etxebizitza komunitarioaren helburuak dira erabiltzaileek beren inguruaren jarraitzea erraztea, autonomia pertsonalaren maila eta autonomiaz moldatzeko gaitasunak hobetzea, baita isolamendu egoerak saihestea eta hain segurtasun sentimendua bultzatzea ere. Gainera, egoitzan, beheko solairo jolean, kaperan eta sarbidean egin eta amaitu berri diren obrek zentroaren irisgarritasuna hobetzen dute eta ondorioz bizikidetza unitatean antolamendua.